Kaixo, egunon, bueno, nitzier naiz, bale? Eta gaurkoan erronka batzu prepatu dut, bale? Sei erronka esaterako. Bai? Lehenengoa, hemen. Nahi aldeunda, bi rollo jarritu, beste aldia, beste bi, hemen erdia, makarra. Bai? Sei, imar deuna da, esko alternatuz, bale, besok alternatuz. Hemen erdi, dorre bat osatu. Bai? Ona xe. Baina nola? Jarriko gehiago da, posizionta. Bale? Ola xe jarriko gehiago. Oinak, nurrien apoiuntat zatera eskuk ere. Bale, eta posizionta. Albesok alternatzen, bale? Erdien dorre bat usatuko ere. Venga, ba. Nasiko gehiago. Bi. Iru. Eta lau. Hau xizango izateke lehenengo erroka. Bai? Bigarrena. Bigarren erroka. Lurrian eserik anagola. Bale? Hankekin. Bale, eskuak emengo jendazkatela. Hankekin. Mugiko rollo hartu barret. Eta hemen onduan. Bale? Dorri iguala egin. Bai? Batela. Bat. Bi. Iru. Txugun jarri gara. Lau. Eta bost. Hau xizago nintzateke bigarren erronka. Bai? Iru. Iru garen erronka bai. Bai, dorre bat osatuta dakatela. Bai, dorre ametxe dakat, vertikalko posizioan. Ba, hangi laguntzaki, bale, horizontalki jarri baret. Hau xinez. Bai, bizati eukiko ditu erronka horrek, eh? Hau izango nintzateke, lehenengo zatia. Bale, hemen, zuti dazkatela, dorre ina dakatela. Etzan da jarrikoek. Eskuak, hemen txe. Ez egin gabe, bale, hangi kilingo edena. Bale? Hauzi izango nintzateke, lehenengo zatia, hirugarren erronkaren lehenengo zatia. Bigarren zatia zertan datza. Bale? Rollo guzti hauek, hankekin hartuko ditut, dorrea mantenduz, bale? Eta hanketatik ar, eskutora pasako ditut. Bale? Olaxe. Bai? Hauzi izango nintzateke hirugarren erronka, bella. Dena segide nigoet, bale? Bi zatiak juntatuta bai. Bai? Ui! Hau xizango nintzateke, hirugarren erronka. Bale? Horain, laugarrena. Rollo guzti hauek, azpitik anartuta, norra mantzen dut. Bale? Etzandan jarriko naiz. Etzandan jarriko naiz. Bale? Eta saiatu amezena da, zutik jartzen, nahera horiren nire saiatu posizioa tortzen, bale? Dorrea erori gabe, eta bakarrik azkitik handen txiko, ete? Bi eskuak hemen jarrita, bale? Beste lehenko egun da, pixka da lagundu. Bi eskuak hemen jarrita, aso baino lehen jari ari erortzen zai. Bata zidete nahi, eh? Bale? Etzan da nahola. Zuti. Jarriko naiz. Bale? Eta gauza ere ingo, eh? Etzan da jarrita. A ver. Ui. Bai? Etzan da jarriko nahi zoa. Bai? Hau xizango nintzateke, laugarren erronka. Bosgarren hauen. Rollo bat hartuko, eh? Proioa hemen, esku gainean jarrita. Bale? Hau, airea gotako, eh?
eta eskuaurera pintxaretu nahi zartzen. Hora xe. Bale? Gauza berein behar den, bale? Hau, airea botatzen, eta esku gainean jartzen. Beste eskuaren laguntzari gabe, bale? Esku batekin bakarrik. Bale, erra. Hemen gainean jarrita, hola hemen ikan hasiko zera, hasiko gea. Bat. Berriro. A ver, eh? Bat. Bi. Iru. Lehena froga bat dine eta amarra iritsi naiz, aberroen kapazan ez den. Lau. Bost. Sei. Oain guan sei, bale? Honek ez du balio. Sei lortitu bakarri. Abezu ez dut nigo gehiago lortitu zuen. Bale? Hau, si zango zan bosarena. Sei garena? Goiera bat atuko egu. Bale? Goiera atuko egu. Eta berri roioak in. Roioa, airira bota, eta saietu ganezena da, hemen sartzen. Bale? Bosta aukire pikuitu behienez. Abezu ema lortitu den. Horrekin ezerrez. Bar. Hemen txutiko, eta? Bar. Ezerrez. Horren hakin ezerrez, haber bilo hortzituten, ne? Hormuz horren hakin. Bueno, bakarra lortu dut, bale? Bueno, hauix izan dira, gauko erronka, bale? Espero gustatu izana, eta baiztu eko bai. Bale, praktikatu zatu etxian. Venga, muitu etxian, eta animo!